Familia enpresan jarraikortasuna. Iru barra, mila beratzireun da larroketa mabilegetik, bost barra, 2005 legera. Gipuzkoako foru aldundiaren laguntzarekin, garen enpresaren elkartea, eta kagenten arteko lankeetzaren bitartez, familia enpresan jarraikortasunan eragina daukaten lege, faktore eta estopoen inguruko proiektua burutzen ari gara. Bost barra 2005, ekainak 25eko Euskal Lege Zibilak, Euskal Foru Legean modernizatzen eta eguneratzen duena, Euskal Autonomia Erkidegorako lehenengo regulazio orokortua egiteko aukera eman du. Beti ere, lurralde historiko bakoitzeko berezitasunak errespetatuz. Lege berri honek, 5/2005ekoak, aurretik indarrean zegoen 3/1982 legea, ustaeren batekoa Euskal Herriko Foru Zuzenbide Zibilari buruzkoa indargabetzen du. Horreko legea, 3/1982koa, ezen 3 lurralde historikoetan modu berean aplikatzen. Orain arte, lurralde historikoetan lege eta araudi dibertsitate handia zegoen, eta honek, aplikazioa komplikatu eta zailtzen zuen. Bizkaian adibidez, bi lege ezberdin aplikatzen ziren. Alde batetik, Aramaio, Laudio eta lurralde lauetan aplikatzen zena, 3/1982 legea ustaiaren batekoa Euskal Herriko Foru Zuzenbide Zibilarena. Eta bestalde, beste probintzia guztietan aplikatzen zena, kode zibil orokorra zen. Gipuzkoako kasuan berriz, ez egoen lege idatzirik. Hau da, 3/1989 legea, azararen 26ko Euskal Zuzenbide Zibil Foralaren modifikazioa arte, ezen lege idatzirik aurkitzeko aukerarik. Aurretik, Gipuzkoako araudia, ohiturazko sisteman oinarreturik zegoen. Hau da, ahoz bidez transmititzen ziren ohiturak. Beraz, arauak idatzi gabe zeuden, baina tradizioz aplikatu eta betetzen ziren. Metodo hau, Gipuzkoako lurralde osoan aplikatzen zen, baina baserri inguruan berezitasun batekin, baserren oinordetza ziurtatzeko arau zehatz batekin. 3/1989 legea, azaroak 26koak, Euskal Herriko Zuzenbide Zibilari buruzko legearen aldatzekoak, baserriaren eta familia ondaren ohiturak onartzen zituen. Hau da, baserria familia ondarekin parekatuz eta plano berdinean ezarez. Hain zuzen ere, 3/1989 legearen 143. Ataletik 148. Atalera arte baserriaren ordenazioa kontemplatzen da. 3/1989 legea azaroaren 26koa Gipuzkoako Foru Zibilari dagokienez 144. Atalean dio. Kausatzaileak, baserria eta ari lotutako ondasuna kode zibileko 807. Ataleko aurreneko bi zenbaketan aipatzen diren nahitaezko jaraunsleetakoren baten edo zatitu gabe batzuen alde xedatzen baditu, onuraduna eta onuradunak baserriaren oinordeko barrakarrak direla ulertuko da. Halakoetan eta kausatzaileak espresuki aurkakorik adierazten ez badu, baserriaren eta ari lotutako ondasunen balia ez da sartuko zeni parteak zehazteko kode zibileko 718. Atalak xedatzen duen ondasuntzaren konputoan. Aurreko zenbakian, xedatutakoa gorabehera, baserria oinordetzan hartu duten nahitaezko jaraunslei, kausatzailearen gainerako ondaretik dagokien zeni parteari egotzi beharko zaio, baserriaren eta ari lotutako ondasunen balioa, zeni partea ordaintzeko ezbesterako. Onuradunak seme alabak edo ordezkapen eskubidea duten ondorengoak badira, zeni partea hertsia jasoko dute. Hobetzeko erabili ez den hobekuntzako erenen dagokien zatia barne dela. Hala ordaindutako zati horren bidez, gainerako nahitaezko jaraunsleen zeni parteko kuota neurri berean handituko da. Hau da, baserriaren jabeak, baserria beren ondorengo edo oinorde legitimoa utzi ezkero, baserrien balia ez zen legitimoaren kalkulo finalean barneratzen. Naiz eta baserriaren balia legitimo kitokatzen zitzaionaren baino handiagoa izan. Berriz, baserriaren balioa ez baldin bazen legitimoki geratu beharko litzaiokenaren baliora heltzen, baserriaren balioa tokatzen zitzaion beste ondaren eskubideetatik deskontatzen zen. Iru barra, 1919 legea, azaroaren 26koa, Euskal Herriko Zuzenbide Zibilarizko buruzko legea aldatzeko, Gipuzkoako Foru Zibilari dagokinez, 148. Atalean dio, nahitaezko jaraunsle dinon ondorengo eta aurrekoak baserria eta ari lotutako ondasunak zeni partearen konputotik kanpo gelditu direlako, mantenu askatzeko legezko egoeran geratu badira, baserriaren onuradunari eta onuradunei
ez kadiezaiekete, horiek gauzatzailearen gatik jasotakoaren neurrian. Hau da, beste legitimarioak baserriaren oinordetza jaso duenari elikagaiak erreklamatzeko eskubidea izango luketen. Azkenik, 3/1999ko legea azaroaren 26koa Euskal Herriko zuzenbide zibilari buruzko legea aldatzeko Gipuzkoako foru zibilari dagokionez 149 atalean dio, baserriaren eta ari lotutako ondasunen balio zenipartearen konputotik kanpo uzten bada alargun gelditu den ezkontideak familia etxean edo familia etxe bizitza modura erabiltzen den etxearen zatien bizitzeko jarraitzeko eskubi izango du. Hau da, alargunak bertan bizitzeko edo gela bat izateko aukera izango luke.